Aste luze hunten bizitu dugunek berretsi du Espainiako justiziek historian barna herritarrak zapaltzeko izan duen erabilera gaur egunean ere mantentzen dela. Inoiz abiatu behar ez zuen epaiketa hontan zenbait bidegabekeria bizitu dugu. Prozesuen barna, enpresa eta fiskaltza eskutik hartu ikusi dugu. Herri mugimenduek kriminalizatu nahian. Ikusi dugu epailean irizpide partzial nabarmena. Behin eta berriz, ukatu dabete gure abokatuei epaiketara egiazki gan gaituen testuingurua aurkezteko aukera. Hau da, ez dakute utzi erraten enpresak diru publikotik 43 milioi euro lortzeko gure kriminalizazioa behar duela. Ta hortako, nahi eta nahi ez, talde kriminal hierarkiko eta antolatu garela sinarestaraztea lortu nahi duela. Helburu hau betetzeko, enpresak eta fiskaltzak bat inez, gezurretan oinarritutako kontakizun misogino, patriarkala eta klasista asmatu dute. Aurkeztu duten kontakizunean, sexuain araberako rolen banaketa dago. Non guk emakumea garen beldurgarria den talde hunen buru eta gizonek indarkeria erabiltzera agintzen ditugun. Argi gelditu de, epaitu gaituztela garena ingetik, ta ez induguna ingetik. Eskualdun bezala, bigarren mailako herritarrak bagine bezala tratatuak izan gara ere. Nabarmen gelditu da, eskualdunen eskubideak ez direla bermatzen ezta interpretea dagonean ere. Bertzalde, eskuaraz ulertzen ez dutenek edo itzultzaileak ez direnek guk errandakoain interpretazioak itea normalizatu da epaiketan barna. Haiek eskuaraz jakitea gure ardura balitze bezala. Ez dakigu zein izanen den sententzia, baina arras posible da talde kriminalain kondena ezartzea. 43 milioi eurorako bidea errazteko asmoz. Hala ere, epaiketan argi gelditu de horrek ez duela oinarri juridikoek, ezta frogetan ere. Beraz, kontakizun faltsua erabili behar izan dute ez dutelako bertzeik. Herritarrei eskatzen diegu adi egoteko sententzia argitaratzen denean. Une hortan, babesa beharrezkoa izanen baita. Epaiketatik haratago, azpimarratu nahi dugu herri bezala eraman dugun borrokagatik ospatzeko 11 arrazoin ditugula. Bereziki garrantzitsua da den lorpena izan da ikusaraztea herri mugimenduain botereaz eta antolakuntzaz eta desobedientzia zibilaz lortu daitekela makroproiektu espekulatzailetaako obrak gelditzea. Lortu dugu karriketan zein epaitegietan enpresek orain arte izan duten impunitatea kolokan jartzea. Lortu dugu, baita ere, herri hau menpe atxiki nahi duten enpresek eta instituzioetan dituzten aliatuek ikustia hemen herri duin bat dagola duen indar guztiekin bere etxea den lurra defendatzeko prest dena. Konturatu behar izan dire, ez dugula onartuko gure lurre, kultura eta hizkuntzen kontrako erasoak, eta hauen aitzinean herri bezala dugun autodefentsa eskubidea erabiltzeko prest gaudela. Borrokak merezi duela erakutsi dugu, eta atzendu gabe lortu dugu udaberri hontan ere Aroztegiko lur berdia loratzen kustia. Guztien artean, Nafarroako landa eremuko herri bateko borroka, Euskal Herri mailako borroka bilakatzea lortu dugu. Hortaz, eskertu nahi dugu bide hontan karriken, etxean, bulegoan, lantegian eta baserrien bidelagun izen dugun herritar guziek. Bereziki aste honten zehar gu babesten egon zaten guziei. Zuek gabe hau ezinezkoa litzeke. Azkenik oroitarazi nahi dugu epaiketain akabera fase baten akabaila eta bertze baten asmenta izan ahal bada ere, Aroztegiko UGEPA bertan beiti gelditzen ez den bitartean, makroproiektu espekulatzaile hau garatzeko arriskue beri hortan segitzen duela. Eta honekin batera gure borrokak ere hola inen duela. Beraz, hemen edota Euskal Herrian ematen diren bertze hainbat borroketan elkar ikusiko dugulakoan, ez agurrik, ez adiorik. Gero arte baizik! Aroztegia!